Ederra zira ederra, maitagarria, denek miresten zaitugu. Isiltasuna usten duen hitza, deserosoa izan daiteke. Zirikatzailea, mingarria. Nik badakit ameste dudan herria egon badagoela. Akotzeko olatuen aparrak, bosmendietako penditzek eta tuterako galsoroek bertzeak bertze, mapa ofizialetan agertzen denez ez den herria kotatzen eta marrazten dutelako. Eta batik bat, egunerokoan bizi-bizirik dagoen herri bat ikusi eta sentitzen du. Dagoeneko hemen, gobernatzen zaintzen dituztenen zaintzaz, jendeen zaintzaz orokorrean, gizonki bat dugu, sakon bat dugu, eta horri bigarrena, adinekoen zaintza. Baztanen populazioaren 23%ak, 75 urte baino gehiago ditu. Erraten duguna da, hementxe, liberalismo ekonomikoarekin, merkatu handiak egin nahi izate horrekin, gure sektore produktibo guztiak gaskaitu dituztela puntu bat aipatzeko ere bai. Zeren hementxe, norbaitek, Ipar-Euskal eta erraten duten bezala, ekonomia birtokiratu behar da. Birtokiratu. Tokitik hasi, gure beharretarako beharrezkoa ditugun produktu eta zerbitzuak tokiko mailan eraikitzen, produzitzen, eskitzen hasi. Eraikitzeko. Bi bazuen! Simbólica de Amaiur forma parte de nuestro ser como pueblo, de nuestro ser como abertzales, de nuestro ser como navarras y navarros. Forma parte de nuestro imaginario colectivo como pueblo. Zabaltzen ari den autoritarismoaren olatuari begiratzen erregimenaren nafar guztiak, Maria Txilite, Ana Beltrán, Javier Esparza, oso trikornio askoz hori da Mirenek aipatzen zuen Koloneko irudia, Madrilgo Koloneko plazan. Ikusi genuen irudia hori Nafar erara. Protagonista auzolan erraldoi badaukago horretik, ez dizue ukatuko, denon alegina benetan eskatuko duena. Ezin dugu boto bakar bat etxean utzi, eta hori benetan importante izango da. Gogoratu 2015ean oso boto gutxiren bueltan aldatu zirela gehiengo politikoak, oraingoan ere egoera berean egon gaitezke. Irabaztera ateratzen gara. Beraz animo, gora Baztan, gora Nafarroa, gora Euskal Herria bildu. Andre hau